Kaixo, Oiana. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, Oiana. Eskerrik asko. Ongi etorri eta mila esker etortzeagatik. Zeuri, eskerrik asko. Zer moduz zaude eta nola dago familia? Bueno, oin pozik eta askoz lasai jau. Bera ikusteko aukeri eukinde gero, ba pozik. Zer esan dizute, etxeko txikiek? Sarre, ze eskentzen esan, ora gindu zen, eta, klaro, guzurre esan zeule esan gendun, da iazetako ez dugu zen eurepe bai etxe ikusten, zaitzu zona zen bakarrik, eta azarre hartu gaitzu egizan, sarrenak izen ezi, beraz jakin dugu, eta bera posibe bai. Aserretu Polonian egon zinetelako? Eurek erun barik. Beraie gabe. Beraie parik, bai. Hemen bakoitza bere zela ditu, ezta? Bai. Beno, Oiana, ostegunan jakin genuen Pabloren espetxealdia 3 hilabetez luzatuko dela, gaur dira 9 hilabete eta beste 3 hilabete gehiago behintzat izango dela. Espero zenuten albiste hau? Bai, jakin gendun, ze azken baten fiskaltza bardine da. Argumentu berak aurkeztu deusenak bardinetiz. Eta epaili be bardine da, orduan emaitza aldatzerik bezkendun espero. Esan ganera, eureke planteaten da bezen lau argumentuekin luzetzie oso erreza da. Zebrek dinoe, dekola ieseitzeko arriskue, investigazio topatzeko arriskue, gero zigortu izen ezkero kondenio oso luzi izen lehizela, 10 urtera artekue, eta delitu bat egin deuen zantzue dauela. Orduan horrekin lau argumentukin, gu bai espero gendun beste 3 hilabeterako luzetutie. Bueno, eta zer moduz dago bera, ze duela aste bete izan zenuen lehen aldiz senarra ikusteko aukera, Poloniako Radom espetxean, zer moduz dago bera? Bueno, igual, justo pasan astelena izan izen beran egoeri epaitzeko egunik onena, ze, bueno, posik berabe, emozioin haute, urduri, gauza asko kontateko goguaz, eta, bueno, bestalde nahiko ondo topa, pentsaten abena baino nahiko hobeto. Eta zuko, Oiana, hainbeste denbora bera ikusi gabe eta momentu horretan aurrean jarri zitzaizunean, ze sentitu zenuen momentu horretan? Emozio. Bueno, ganera, alkar bezarkatuten itxizkuen, eta posa hundize, urduritasune bebai, eta dana batera, ez? Oso momentu unkigarri izan zen da oso intensue. Zein da bere egoera, une honetan espetxean, esate baterako zenbat orduz egon behar duziegan? Egon bitxuz, 23 ordu, ziga barrondeko ordu bete, patizo batera urteteko, edo bestela gimnasio txiki bat bebadeko eta arazuteko aukeri bebadeko. Patizo txikiz esatortenin da 7 bider metroko patizotxu bat. Berak esan bankartaren baten urteten deuen egunin ikizibiko deuela zuzen, ibiltzen, ze, klaro, hau landabil, eta hori, 23 ordu enbitxuz barrun, bai, ametik aurrera ganera dino, 24 ordu izango dizela, ze bertan dauen hotzaz, emoten zuen erropa guztizaz be, ezin lehizela kanpun egon. Temperatura gogorrak, ez da? Baldintza gogorrak, temperatura aldetik. Zema gradu zeuden zu joan zinenean? Guzun genienin 4-5 azpitzik. Eta antza, epe lehi da bertarako, sasonetarako. Sasonetan egon biko litztekez igual ja 11 azpitzik, 10, 15, olako bat. 2 orduz egon zineten elkarrekin. Zertaz hitz egiteko aukera izan zenuten, edo berak zer kontatu zizun bere egoeraz? Bueno, beran egoerin barri be mondozten, da gero zer biban, esaten igual hotz pasaten duela, biko lekela erropa beru hau bebe bai, gero zela neine tramitie diru bidaltzeko berari, elikadura jateku bideuelako, ze bertan emoten zuen azbestan aikue, orduan, badeko ekonomato bat eta erosi altuz gauza batzuk, eta horreri buruz bebai, eta gero batez geuri buruz, etxekuk zemik eta hemen ze movimentu da bilen, ze zentzuten dan berari buruz, eta olako gauzak. Eta berak badauka hemengo informazioa, badauka adibidez irakurtzeko eskubideri badauka, egunkariak, telebistarik ikusteko aukerari badauka? Bai, badeko telebista ikusten du, baina kate poloniarra bakarreko, orduan hemengo barririk esteko. Baina gero gure kartan bitxartez, guk PDF, imprimidute bidalitzez bertoko albiztiek, konsulen bizitzatan be helarazitzeu bertoko informazio, hango abogauen bitxartez bebai zeo zertxu, eta gitxu gora bera badaki, baina, nik barri zietza beke monotxo zen. Bai, pentsatzen dute gero, bidaltzen zaion guztia ere filtrotik pasata iritsiko zaiola, ez da? Bai, filtro zensura, zuzenien, bai. Ie 2-3 tardaten txu kartak heltzen, bai berari, bai guri, eta heltzen dizenin, etorten dize zelio gorrizaz.
zensurati pasauneko zeiluaz. Bi ordu azkar pasako ziren, ez da, Oiana? Bai, konturatzerako. Bai, ez tozkune monastiri ni pentsatote esan nahi gendun guztize esateko. Beste bi ordu monizen basku esen be, probetxuatako gentza. Eta horrelakoetan gainera beti erlojuari begira egoten da bat, ez da? Zema geratzen zait, ez da, beti neurtzen, ez da? Bai, holan izen zen, bai. Baina, bueno, bintzet bi ordu izen zin, aprobetxago gendu zen, intimidaderik eskendu neuki, segure algun egon zan zerbitzu sekretuetako emakume bat, baina alan da guztiz. Pablok nazionalitate bikoitza duela, bera Errusian jaioa da. Hori nolatan da edo zer kontatu ezakegu? Ba, bitxu, bera natxitsi izen zan gerri hasi orduko Errusiara erun bezen gerrako umitako bat. Ara eskondu zan, zemalabakan euki bezen, da, alantzi jaio zan Pablo Moskun. Pablo, bertan jaio zanin, Pavel izenaz. Guk danok Pavel modun ezaututen gu. Eta zure ustez horrek eragina izan dezake, orain gertatu zaion atxiloketa honetan? Guk ustegu baietz. Ganera, atxilotutan dik egun gitzitera bertako ministeritzak filtrau ban datuetako bat bera argumentu modun izen zan, pasaporte bi eruzala izen desberdinekin. Bata Pablo González eta besti Pavel Ruptzov. Orduan hori izen lehi argumentutako bat, edo arrazoietako bat. Bueno, itzegin dezagun orain pixkatxo bat zuen semei buruz. 7, 10 eta 15 urte dituzte, galdetzen dute aitagatik? Bai. Txikibize bat ez be. Nagozi sendo dau, barrutik daru, ez da askori kanporatuten, arduri badeko, baina beste bizetiz bat ez be galdetzen da benak. Bai. Ez da begulertzen, zehaitxik dauen preso, eta ez da behaitxuten bat ez be, zehaitxik ezingun berbarik egin beraz. Mobile badeko, esaten da, zehaitxik ez dutzu itxiten mobiletik berbaitxe. Eta nola kontatzen zaio hori, ume bati, Oiana? Ez da erreza, haitxu eraitzen zehaitxik beste barik atxilotu da, esaten da, zein deutxarto ba, zelan azaldu. Erdi egize, erdi guzurrekin. Batez be. Bai, gainera zu telefonari itxetxita ikusi omen zaituzte azkeneko hilabetetan, eta horrekin ere omen daude oso gustora, ez da? Ez. Sarri izaten daztie, komuneko zuloti bera botako da bela mobile, eurerik kasurik ez dutzatilako eitzen. Baina, oine hausetoka da, einen bida, eta, pasaten da nien ingotzatie kasu gehiago, baina oine komunikabidirik kasu eitxibe garrantzitsu da salatuteko, eta gaize bizi egon daizen. Lehen esan diguzu, Pablo, hemengo informazioa neurri batean edo bestean, baina zentsuraren begiz zorrotzetatik jasotzen duela. Orain, abokatu berria du, ez da? Nola izan da hau? Bai, abokatu barrizek sartu guztaldien apur bate indartzeko beran defensi ikusten gendun blokeaute huela, eta talde hau da espezialistia edo diz hauzi penaletan, lengue bebazan, bai honek zendu hauek edo diz, eta hartu guz, bultzada bat emoteko kasueri, eta ustegu ondo etorri eskulez, eureke sartundan digitxire, etorzan bizitarako baimena. Lehen dipeantza tramititan egon zan, baina eure sartun digitxire, etorzan askanengo baietza. Oiana, abokatu gehiago, gastu gehiago izango dira? Bai, alan da. Lehen bez gastu nahi kuzan, oin gehiago. Bai. Pentsatzen dugu, babesa jasotzen hariko zaretela ez da inguruan. Adibidez, elkarte bat ere, Free Pablo González elkartea ere sortu duzu, Bai, lehen beraz masterraineko kidiek eta sortu ben hori Traola, Free Pablo González, beran albiztiek eta eguneratzen juteko, eta hortik abiatute gabiz, ondino tramititan dau, sortuko gu Free Pablo González elkartie. Baina, ondino Eusko Jaurlaritzan askanengo baietzari itxauten gauz. Eta herria, Nabarniz ongi portatuko da zuekin, pentsatzen dut herriaren babesa oso garrantzitsua izango dela. Bai. Egin zan elkarreteratze bat hasiera, Martizen 11an edo, baina horretatik aparte eguneroko babesa garrantzitsua da, eta eskertzen da. Genti prest dau, umik eukitzeko neuean onatorbi badot, edo beste zerrin bibadot, eta olako detaile txikizepe egunerokuek asko eskertzen diz. Erakundeen aldetik, Oiana, ze beharko zenukete? Presiño gehiago itxie Poloniako gobernueri. Hori bat ez be, ein aldeuen erakundien partetik, hau da Espainiako gobernun aldetik, biko genke presiño efektibo haue. Ze
esatezkue diplomazi kontu diskrezio zen bidizela, baina emaitzik ez dugu ikusten. Orduan, nik ez dakit ze presinio itzen dabiltzo zen Poloniako gobernurik benetan. Eta horti bai bikoen kela abura sakatuti, laguntasun gehiago.